Zailtasun gutxiko ibilaldia izan da gaurkoa. Lehenengo orduetan lainoa izan dugu, baina gero eguzki ederrarekin gozatu dugu tokiko, zekale eta loratuta ziren almendrondoetatik pasatuaz. Berandutu zaigu gureak egin du zordua. Ta zerua dago iluna baino hundi ikusten da. Hau ez zegoen gaur egin beharrekoen zerrendan. Sanzoio baseliza estilo gotikoan eraikia 14. mendearen erdialdekoa da. Ermita Pirinioetako haranen eta Erriberako lurren arteko komunikazio puntua zen. Salazar eta Erronkariko errege bideetatik Bardetako Larretara iristen ziren bidaiari eta artzainentzat. Ta hemen goaz, ta hemen gurekin utzi gaituen lurra. Ta ohartu gara zela zain